Euskararen oinarrizko mailetan ikaste prozesua bizkortze aldera, primeran metodo berria aurkeztu du gaur ABek. Europako markoaren 6 mailak mugarri gisa jasoz, A1 eta A2 oinarrizko mailen aitortza akademikoa bultzatuko du Eusko Jaurlaritzak eta testuinguru horretan sartzen da hain zuzen primeran metodoa, oinarrizko euskara gaitasuna eduki nahi dutenentzako ikasmateriala. Utsetik, ez erraz jakitetik, abiatzen den euskara ikasleak hasierako urratsak eroso eta azkar egin ditzan. Ikasmateriala hau osatzeko Elhuyarren laguntza izan du ABek. Honela, bi motatako materiala jarri dute eskuragai, ikaslei eskainitakoa eta irakasleentzako. A1 ikasleentzako materiala da, gaur aurkezten duguna, eta irakasle baten laguntzarekin erabiltzeko materiala. Edukiak bai paperean eta baita Elhuyarren webgunean ere topa daitezke. Patxi Baztarrika hizkuntza politikako sailburuordeak adierazi duenez, euskararen normalizaziorako eta euskal gizartearen elebitasunerako bidean ezinbestekoa da, hiztun oso edo hizkuntza dituez gain, oinarrizko hizkuntza menperatzen duen ahalik eta jende gehien izatea. Ekimenaren helburua beraz ez da gramatika erakustea, komunikatzeko gaitasuna lantzea baizik. Hizkuntzen bizikidetzari ekarpen handia egin diezaiokete euskal hiztun oinarrizkoek ere. Era guztietako erabiltzaileak behar dituelako euskarak. Eman dituzten datuen arabera, 5.140 ikasle daude gaur egun euskaltegietan ikasmaterial hauei dagokien mailan, eta horiei egiten duten ahalegina aitortu nahi diete A1 eta A2 mailako agiria eskuratzeko aukerarekin. Hau da, gauza baldin bagara, euskal gizartearen parte handi bat neurri batean edo bestean elebidun izatera heltzea, orduan egiazkoak izango dira, edo egiazkoagoak izango dira, hizkuntza aukeren berdintasuna eta norbanakoen hizkuntz hautua. Euskara prozesua Europako markoarekin uztartzearekin beraz eta primeran ekimenaren bidez 4 mailatik 6 izatera pasatuko da euskara ikaste prozesua oinarrizko mailen agiri akademikoak aitortuz. Bestalde, Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuetan euskarari egingo zaizkion murrizketen inguruan, Baztarrikak ziurtatu du egoera ekonomikoa larria bada ere, hizkuntzaren normalizaziorako aurrerapausoak ematen jarraituko dutela Jaurlaritzatik.